talde bat aukeratuko dute Obrin Paz. Azkenean ni folketik nator, eta hori, deskubritu nuenean hori bai dultzainaren asuntoa, bai gitarrarekin eta dana, eta gainera goratzen dut ezagutu nuela, Korrontzik grabatu zuelako zuzeneko bat, nik erosi nuena, eta han Obrin Pazeko Txabizarriak kolaboratzen zuen, eta han ikusita zin nintzelako frikeatzen, eta txunditu nintuen, egia esan. Disko bat, esango dut, Auxili taldearen Tresors diska, momentu horretan hori entzun nuenean lehenengoko, txunditu zidalako bai, hori, haiek transmititzeko daukatenera, nola zegoen diska hori konposatuta eta ekoiztua, eta musikaldetik bai letriz edaz aparte, niretzat izan zalako, wow, ez nuen espero. Kantu bat esango nuke Ziudad Jarraren Foto con Melena bestia, batez ere haiek transmititzeko daukaten jarreragatik edo, eta adibidez estribilloan esaten du alguien huequito madre que el mundo se va a acabar, eta horrelako esaldiak eta haien idazteko era gustatzen zaidalako, eta niri transmititzen diran zeragatik. Geratuko naiz Pokez Grases taldearen azkenengo diskaren abesti batekin, La Sort de Tu deitzen dena, eta esaldiak esaten du brinden per las personas que hem deixat pentsades i el dia que ens va portar al món la nostra mare. Esan nahi du gauza bat gutxi gora bera topak indezagun astarna utzi diguten pertsonengatik eta gure amak mundura ekarri egintuen egunagatik. Lehen esan bezala Obrin Paz taldearen abeslaria, Txabizarria batez ere, berak idazteko eta hitz egiteko daukan erraztasun horregatik, eta nola transmititzen duen berak pentsatzen duena eta bere historia nola transmititzen duen ikusita, berarekin gratuko nintzateke. Batez ere orain streaming bidez. Gazteagoan nintzanean musika entzuten hasi nintzanean bai CD asko erosten dituen, baina gaur egun streaming bidez batez ere ez daukadalako denborarik CD-ak entzuteko dela zaila entzuteko. Bi esango dizkizu. Bata da Bilboko Kafe Antzokia, badaukalako niretzat sarma berezi batean pasatu dituan orduengatik. Eta beste bat, Arrigorriagako Gaztetxe. Behin bakarrik egon naiz, baina flipatu zitzaidan lekua oso eroso, oso erakargarria, eta azkenean bai horrelako espazioak kontuan eduki behar ditugulako bere. Ikusle bezala geratuko naiz batekin, azken aldean egon naiz kontzertu batean, bitan. Eta iruditu zitzaidan super aproposa horrelako eventuak egiteko eta da Madrilen Movistar Arena. Baina baritzen da horrelako gauzak egiteko sortua dagoen espazio bat dela. Birekin geratuko naiz. Bata lehenengoko duela urte batzuk Bilbao Live jaialdian Arcade Fireren kontzertua horrekin flipatu nuen, ez dakitzen bat jende zen tokian danak instrumentuak aldatzen eta horrekin flipatu nuen pila bat. Eta gero beste bat pasan urtean anoetan ikusita Rammstein, horrelako ikusitzunek pena merezinte. Gogoratzen dut, izan zela uste dut, ez baldin izan naiz okertzen, Bilboko azoka bat entzesateken lehenengoko diska. Eta uste dut batzuk gehiago egon zirela urte berdian erosin dituenak, baina hori gogoratzen dut horrekin geratzen. Nik uste zetaken azkenengo diska. Hori izan dela azkenengoa erosi duena, lehen ezan bezala ez dualako azkenengo gaur egun CD asko kontsumitzen eta hori uste dut izan dela.